Kaixo artistak, begiratu ze topatu dudan hemen. Badakizu zer den? Ikusi makusi animalia bat zetaz azten dena. Nola deitzen da? Zizarea, oso ondo. Ai, begiratu. Orduan orain, lurrera joango da eta hor ja sartuko da. Por txerto, zue jakitea hauek lurra jaten dutenak eta gero lur hori bai aberats bihurtzen dute ze mantenugaiak botatzen dituztelako. Horregaiti da hain ona zizareak gure lurrean egotea. Eskerrik asko zizare.